Lierni mendia Bilabonan jaio eta asteasun bizi den artistaren lanak Zizurkilgo Plazida Otaino liburutegian daude ikusgai hilabete amaierar arte. 20 marrazkik osatzen dute eta etxean aurkitu daitezkeen objektu sinpleetan oinarritzen da. Botoiak, oinetakoak, katiluak, teontziak, baina berezeki loreak dira gehien marrazten dituena. Liernik bere lanetarako big boligrafoak erabiltzen ditu. Lehenengo marraztu nahi duen horri argazkia ateratzen dio, ondoren pixkanaka marrazten joateko. Loreekin hasi eta ondoren etxeko gainerako gauzetara zabaldu zen. Aitortu duenez, boligrafoa erabiltzaren arrazoietako bat erosotasuna da. Edozein lekutan marraztu dezakelako, garbia delako eta prezisio handia ematen duelako xehetasunak marrazteko garaian.